Gain, Debagoieneko Arizmendi ikastolari egin behar diegu tartea. Bertan, lanbide heziketa ematen dute, eraikuntzarekin lotutako 2 ziklo eskaintzen dituzte. Eta horren harira, 3 ekimen jarri dituzte martxan azkenengo 5 urte hauetan. Ekimenak hauexek dira. 21. mendeko etxebizitzen jardunaldiak batetik. Ekokaleak ideia lehiaketa bertzetik. Eta e-counter topaketa bertzetik. Mugitzen direla hauek, ezta? Bai, jardunaldi hoien inguruan, lehiaketa horren inguruan eta topaketa horren inguruan hitz egiteko etorri dira Edurne Erauskin eta Aitor Aspe eta eurei galdetuko diogu zer den eraikuntza horiek gainera, ingurumenarekin lotutako eraikuntzak eta kaleak. Arratsaldeon. Ongi etorri bikote, Zer moduz? Ondo. Atentzioa eman digu zerbait berria bintzat badelako. Zer da ekokale bat, zer da eraikuntza bat ingurumenarekin lotura duen, eta pixkata saldu hortik eta gero hitz egingo dugu sei jardunaldi ikusiko ditugu. Bueno, gure ikastola zerotik lanbide heziketaraino ematen dugu, eta lanbide heziketan besteak beste dauzkagu eraikuntzako 2 ziklo. Orduan, gure ardatza nolabait da iraunkortasuna ziklo horietan. Horrekin lotuta eta ikusita gure ikaslea, gu prestatzen ditugula ikaslea gero lamunduratzeko, lamunduan dauden, pilpilean dauden gaiak edo kezkak, joerak eta bar, nolabait profesionalen eskutan jartzea ere interesgarri iruditzen zaigu. Orduan, ja 5 urte dela, hasi ginela jardunaldi hauetan pentsatzen, eta beti izan da, naiz eta gai generikoa izan 21. mendeko etxebizitza, gai desberdinak. Eta urten izango da CO2 gabeko eraikinak. Orduan, jardunaldiak aurtengoak, erran bezala 5 urtez egin dituzu, aurtengoak oraindik ez dira egin. Ez, datorren astean. Datorren astean izanen dira, ederki. Eta ulertu dudanez, orduan, batez ere profesionalei zuzendutako jardunaldiak dira hauek? Bai. Aldiketa baina esatea, gai hau, CO2 ingurukoa da gai oso zabala, ematen dauela gai askotako ikuspuntua. Eta alde batetik esatea, lehenko ikuspuntua ikusten dauena da Europa mailan, esatea nazio oso gutxik daukatela erregai fosila, hori da ardura badaukana Europak, eta erregai fosil horrek egiten dituzten kaltiak, ez? Dala azkenien erregai erretzerakoan, erregai fosil hauek CO2 sortzen dutela eta ingurunea baneko kutsatu itzen dagoela. Hori daukon arazetariko bat Europak eta beste bat izango zen, azken aldizen gure inguruan etxe bizitza ugari goin diela, eta Europako energiaren 40% etxe bizitzak egiten eta erabiltze gastatzen dela Europa. Energia asko, da hori. Energi ez bakarrik etxe bizitza bera ekologikoa izan edo beste baliabide batzu lortzea energia lortzeko, baizik etxe bizitza egiteko ere beste modu bateko energia erabiltzea hori, pixka bat jardunaldi hauetan landu nahi duzuena. Azkenean CO2 inguruk erekinak 3 oinarri dituzte nahiko garbiak. Bat da etxe bizitza pasiboa, klimaren eta eguzkiaren energia hartu eta isolamentu oso bat jarri etxe bizitzaren kontsumo oso txikia izateko. Bigarren oinarria da erabiliko dauen energia hori ahalik eta efizientiena izatea, galera oso gutxi edukitzeko, eta hirugarrena da energia hori energia berriztagarrietatik atara eta esatera energia fosiletatik. Aipatutako arazoenak. Eta bigarren hori nola egiten da, etxe bizitzarena, etxe bizitza berak ez dezala horren bertze energia xagutu eta? Guzti hori nahi izango zen, lehenik eta behin, gu daukagoen klimaren arabera iparraldean dago haizeri okerrena, euri guztiak iparraldetik etortzen dira, orduen, antxinak etxe bizitza ikusten badugu, hori ere kontutan asko hartzen zabien. Ez da lago zabarri bat, da antxinako gozak. Eta betzen dana da, apur bat, iparralderun txitsi eta erekin guztia hegoalderantz ireki. Beguzkiaren norabide dana hartzeko. Eta haize hotzak ekiditeko nolabait ere esateko, hemen Euskal Herrian, haize rigotzen iparraldetik datozelako. Jardunaldi hauek datorren ostegunean hasiko dira, nun izango dira? Arrasaten, Garaia berrikuntza gunean. Eta ikasleak suposatut ere, bertara joateko modurik izango dutela? Bai, izango dute. Ziklo horietan dauden ikasleak bintzat? Jakina, bai, batzuk joan behar dira derrigorrez. Eta beste batzuk ikasle horiak eta, Jo nahi duen horok izena eman dezake,
edo Bai, bertara bai, joateko? hau batez ere da profesionalek, ja lanean dauden edo bukatu dutenei eta normalian izan ematen dutena ingenieroak, arkitektoak, aparejadoreak, bulego teknikoak, udaletxetako teknikoak, olakoak izaten dira, izan ematen dutena. Bai, pentsatzen dut dagoeneko ja emango zutela batzuk Bai, izena. 70 bate Begira. izen badauzkagu ja. Bada, bueno, orduan, sensibilitate berezia duten arkitektoak eta ingeniariak eta ez dago gaizki. Bueno, batetik orduan jardunaldi horiek, baina bertzetik ekokaleak ideia lehiaketa hori ere martxan duzue. Neri hori gustatu Gustatu zaizu, bai, ezta? bai, ekokale hori. Hau hirugarren antolatu duzue, Bai, eta saiguzue zer den lehiaketa hau? Bueno, hau da ideia lehiaketa bat, dago zuzenduta eraikuntzako ziklo bat ikasten ari den ikaslei zuzenduta, estatu osoan zabaldu dugu hasieratik, eta egia esan da oso arrakastatsua izan da lehenengoko ediziotik. Egia da eraikuntzako zentroetan oso ekintza gutxi egoten dira, orduan gure asmoa izan da kaleratzea ikasle hauek zer egiten duten, eta zer egiteko gai diran. Da ziklo bat oso gutxi ezagutzen dena, ematen du eraikuntza munduan dagoela, obran dagoena, tajon dagoena ez da, eta gero diseinatzaileak, baina tartean badaude beste profil batzuk. Eta horitariko bat da ziklo hauek ikasten dutenaz. Orduan nahi izan dugu kaleratzea, gizarteratzea, ikasle hauek zer egiten dute. Orduan pentsatu genuen hori hiri altzarietan elemento bat egin behar dute, diseinatu behar dute. Lehenengoko urtea izan zen bizikletarako aparkamentu bat, iaz izan zen zakarrontzi bat, eta aurten da banku bat, eserleku bat. Zeu proposatzen duzu zer, ze altzari izan bai, guk ipintzen dugu elementua zein dan, zer diseinatu behar duten, eta eura bialtzen dute ideiak. Okerrez bandu imanago, 50 lan baino gehiago jaso dituzu, estatu osotik. Nolako ideiak dituzte ikasleak? Irudimentsuak aldira? Bai. Irudimentsuak eta gero efizienteak ere esan dezakegu, kasu honetan, ez? Izan marko direla, lanak, ez bakarrik irudimena. Bai, oinarrizak eitzen bat hori izaten da, ez? Izan dailela hiri altzari jasangarria, ez? Eta hortarako epaimaikidak eta oinarrietan be agertzen dena argi eta garbi da, materiala, barriak, erobentze jasangarriak erabiltzi da, beste bada originaltasun hori be kontutan hartzen da. Era lanbidea be asko den bezala aurkezpena nola egiten duten, edo aurkezpenen originaltasuna produktuareaz aparte. Eta gero be askotan praktikotasuna, ez? Ea txertatzeko hirian erresa dan, mugitzeko alde batetik bestera erresa dan, zen mantendu daukon, hori be asko baloratzen dago epaimaikideak. Gehientsuena zer dira, Euskaldunak, ala Estatu Espainia osotik etorri dira? Ez, etorri dira, 73 lan horiek dauki guztietatik, daukagu Azita Galiziatik, Andaluziatik, Valentziatik, Madriletik, hortik etorri zaizkigunean. Noiz jakinen dugu nork irabazi duen? Jakingo dugu ostegunean. Nahi izan dugu jardunaldiak lotu profesionalak eta ikasleak. Eta lehiaketa hori gainera okerrez bat imanago, topaketa batekin ere dago lotuta. Ez gero bisitan joango zarete Gasteizera, okerrez bat naiz? Iaz bigarren edizioan ikusita ze arrakasta izan zuen, iaz 73 zakarrontzi aurkeztu ziren desberdina dana, pentsatu genuen, ekarri behar ditugu, partaideek ekarri behar ditugu ona. Eta lortu genuen egun bat ekartzea, eta aurten, errepikatuko dugu. Iaz egin genuen Bilbora bidaia, pizka bat eraikuntza eta burdina lotu genuen, eta orduan, ikusi genuenan Bilboko garapenean, izan duen garrantzia. Eta aurten berriz goiaz egurra, nolabait eraikuntza eta egurra lantzera, eta joango gara Añanako gatzagara, eta gero Gasteiz bera katedrala eta erdialdea erakusiko dugu. Kuriosidade bat dut, gero saritutako lan hori ikusi aldaiteke eginda, edo saria hori alda, edo... Hor da, daukagun arantza, ez? Hor gabiltza jatzenea lortzen dugun produktu hori egitea, egia da horreko jardunaldietan ekoizle bat etorri zala jardunaldietan eta lan ikusterakoan dituzuela interesatuta. Zakarrontzi irabazlean. Azkenean kontua krisiarekin eta guzti horrekin bertan bera gelditu zen, baina... Hori izanen litzateke sari ona, ez da, parte hartzen duten ikasle horien dako, ez da, ikustea beraien produktu hori egin da, ez? Hori izango da, honekin guztiarekin lotuta dagoen beste aldagai bat, ez, ekonomikoa, hau da, ingurumena zaintzea, energia berriztatzaileak erabiltzea eta baina noski hori guztia, ia gero errentagarria den edo ez, honek funtzionatzeko azkenean enpresak behar direlako, eta enpresa hori dirua sartzeko errentagarria izan behar delako, ez? Hori izango da, suposatzen duenik,
zaiena, ez dakit zaienetako baden aldagai bat? Bai, etxe bizitzari begire esatea, egia da hasiera baten, horako etxe bizitza bat egiteko, aldez aurretik, diru gehiago jarri bide etxe bizitzaz, arrun bat egitea baino, ez? Baina gero, luzarora, azkenean errentagarri irteten. Eta gizarte honetan horrek funtzionatzen du? Epe luzera errentagarria den zerbait pentsatzea? Askotan... Ohituta gaude ez, momentuan merke baldin bada ura kontsumitzera? Nesto da, askotan kaleko jentea igual horregatua dago teknikoa baino. Tekniko askotan efizientzia ekonomikoa gehiago ikusten da energetikoa baino. Eta nire ustez hor dagoela, egia da gero eta bultzada gizio dago eta Europa mailan beha Europako batasunak esan du 2019tik aurrera etxe bizitza guztia ja CO2 gabekoak izan behar dira, ero energetia zerokoak. Begira. Bueno, eta gaina, aginte publikoen betekizuna beharko luke izan, ez da, esan nahi dut, ez bada errentagarria merkatu pribatuan, eta berbada ez da izango momentu honetan, aginte publikoak bultzatzen dute, diru laguntzak ematen dituzte, beste hainbat arlotan, nik uste dut, hau izan beharko lukela oitako bat, ez da, eta gero olako altzarik edo elementuak kalerako direnez, baita ere hor dauzkagu gure udalak eta bar, martxan jartzen dituzten, horrelako lehiaketa baten ostean nik uste dut egingo den bankua, eseritzeko bankua, edo egin den bizikletak aparkatzeko edo zakarrontzi hori segurora izango dira asko ze praktikoagok eta jasangarriagok normalean erabiltzen eta egiten eta jartzen direnak baino, pesatzen dut, beraz. Ikusiko dugu hauten zeinek irabazten Garai hona, duen. Kontxe, ez? Hauteskunde garaian. Bai, Ja pasain zaigu. Kontuak eta altzari... Segunean horrendik badago. Inauguratzeko denborarik ez da. Garaian... Ikasleak behintzat zain egoren dira, hortzegunean aterako baita irabazle hori, baina ikusten duzu Arizmendi ikastolak sariketa hori lehiaketa hori bakarrik ez, jardunaldiak eta topaketa eta hor ari zarete. Lanean, buru belarri. Zer dutan, ostegunean? Jardunaldia 9:00 hasiko dira. Gabeko 9:00, goizeko 9:00, Arrasaten garaia berrikuntza gune. Garaia berrikuntza gune. Jardunaldiak, lehiaketa eta topaketa erramezala, bai. Eskerrik asko bi hori, Edurne Erauskin eta Aitor Aspe. Eta segi horrela, lanean bizkor. Eskerrik asko. Nahi arte, aio.